Bai. Kultura ta ez dira edukia, eurek emaitzak deukez gogoa, guk geure ume txikia. Berton ta geure artean hartu, behar dugu zerabakiak, jantzi oso bat behar baitogu, eta ez adabakiak. Kanpo ebaluaketan erlijioak lehentasuna, hezkuntz komunitatean kontra, bere biziko jarduna. Naiza Kristina Uriartek saldu, zeo zer lortu doguna, nahi doguna bagure eskola, propioa eta euskalduna. Gazteizta berton, zenbat lagun kalez kale, asmo beradaz izan guraso, ikasle zen irakasle, piztititxiak gura dugu izan, ez buru bako hartalde, argaitik gagoz euskal hezkuntzak, sistema propioaren alde. Eta Madrildik datorrenari muga jarri beharriako, gure kultura, gure izaera isladatzen ez dalako, ABB eredu zaharkitua ere aldatu beharko, sistema sortuz Euskal Herritik eta Euskal Herrirako. Lomce legeak ikasturte honetan xirimiria izango balitz bezala hasiko garen mesetzen. Pitxika, baina guztitzen. Hasiko da. Argi eta garbi izan behar dugu, ez dugu lanatuko, ez euneko 80 edo euneko 90 legearen euneko 80 eri onartzen. Gizartearen erabakiak eta argia. Ez dugu lomce erik nahi. Horretan, gaur asko gara, asko gehiago izan behar, gizarteak hartu egin behar du, eta bakoitzak ikastetxean, auzoetan edo herrietan antolatzen diren plataformetan edo ikastetxean bertan, baina lan egin beharra dugu. Hau guztia, legea hor bertan geratzeko, eta eraiki nahi dugun hezkuntza sistema propioak martxan eta ondo, guztion artean egiteko. Berri ere, mila esker, eta ekitaldia bukatzeko, bertsolaiekin batean, koplatxo bat haustuko guztion artean, bale?